Andrea naiz, uruguaitarra, dantzaria naiz, nire euskal etxean, aizegoa izenekoa, eta nire dantza taldea Eusko Indarra da. Eta euskara klaseak ematen ditut, bai Montevideoan, bai San Josen. Ni kontaktuan jarri nintzen euskal etxean, kalzego euskal etxearekin, eta hor dantzatzen hasi nintzen, eta bueno, gero aukera sortu zen euskara ikasteko bai, eta gero irakasteko zure euskal etxean, eta bueno, hori egin duen ABEko programa batean. Gero euskararekin maitemindu nintzen, eta jarraitu nuen ikasten, eta bueno, klaseak ematea ere gustatzen zait. Oso ondo, jada bi aldiz ikusi genuen elkar, egon ginen elkarrekin hori Euskal Herrian, eta bueno, 15 egunero hitz egiten dugu Skypeen bidez, eta oso ondo moldatzen gara. Bai, Anizetorekin asko laguntzen nau, eta zalantzak egiten baitu, eta hori berak beti laguntzen dit. Lagun askorekin gomendatu nion, eta bai, hor daukat nire lagun batzuk nintzaneten, Uruguaiko beste batzuk, hor daude zaur. Itxeiteko aukerarik onena izaten da, uste du. Bueno, ezkerrik asko.